Gaur ikusiko dugu Herrizar Andre Berri proiektuaren ondorioz ateatako emaitzak eta bar, hemen azalduko dira Antzuolan. Proiektua hasi zen orain dela hilabete batzu, Biarritzen, eta gaur horien emaitzak eta azalduko dira. Gugea Herrizar Andre Berriko lantaldearen bikide, dinamizatzaileak izan gea proiektu osoaren bidez. Eskatu ziaten sorkuntza artistiko bat egitea, bertan neukitako hausnarketak partekatzeko. Eta orduan sortu dut galderrekin batera pieza hau izango dela irrati, antzerki, performatibo bat. Gaur hemen egingo dugu zuzeneko irratsaio bat, Plazera irratia deiturikoa, eta ni gidaria izango naiz, estataria. Ni neure rola gaurko sesioan da sindikatzaile bezala egotea, ordan hemen pasatzen dien jende guztiak kaletik gora bera, kalean gora, kalean bera, Plazera irratiaren inguruan hitz egitea. Jaso genuen gonbitea 2016tik Herrizar Andre Berri deituriko topaketetan parte hartzeko. Han elkartu ginen 60 pertsona baino gehiago, alor ezberdinetakoak, eta proposatzen zitzaigun hausnartzea emakumearen papera tradizioan eta kulturan, plazan. Proiektu hau sartzen da beste labkaiaren barruan, beste labkaia parte hartzea eta inklusioa lantzen du. Herrizar Andre Berri proiektua emakumeen parte hartzeari tokiko tradizioetan horri buruz, dijoa proiektu hau. Eta proiektu honekin genuna zen emakumeen parte hartzea euskal tradizioan horren inguruko hausnarketa bat egin. Irratsaio honetan parte hartuko dute Herrizar Andre Berri topaketa horietan parte hartu zuten pertsonetako batzuk, ze asko egon ziren, baina gaur ez dira denak etorri, eta orduan hori dana josi. Pizkat energia jarraitu, gora, bera, trago bat, hor dauz hemen perra elkartekoek laguntzen, dena piano, suabe, eta ia segertatzen den, improvisatzen. Kokatu ere nondik datorren Plazera irrati hau eta irratsaio hau zergaitik egiten den Antzuolan, eta pixka bat ere Miarritzen egindako topaketa horietan zeren inguruan egon ginen berbetan, hausnartzen, eta hori izango da, lagin txiki bat hangoa, baina zuzenean eta herrirako plazan. Printzipioz ikusiko dut eta disfrutatuko dut, gertatuko diesen dinamika desberdinak eta antzerki parteekin, badauz parte batzuk non parte hartzaileak diesen jendearekin, eta nire kasuan jendea geratzen bada ikusten antzerkia, galdetuko diet ze pentsatu duten edo hitz batzuk botatzea, eta horren gainean improvisatuko dut, eta ikusiko dut jendeak nola reakzionatzen duen horretara. Hasi ginean Biarritzen, lehenengo topaketa batean, bertan parte hartu zuten eragile ezberdine, bai instituzioetan aldetikan, unibertsitatetikan, elkarteak eta bar, eta harrera oso ona izan zuen, oso aberasgarria izan zian hiru egun horiek, eta jende oso gustora eta gu ere pozik atatzen nahi dian emaitz egin. Lehenengo fasean egin genuen pixkat, enfoke teorikoa edo landu, eta bigarrenengo fase baten egon geha pixkat Miarritzen egin genuen topaketa horretarako metodologia eta prestatzen. 60 pertsona horietatik egon ginen gizonak, emakumeak eta Euskal Herriko bazter ezberdinetakoak. Proposatu ziguten hausnartzea, iraganetik, orainetik eta etorkizunera. Hasiko naz, etorkizunari begira nik uste gauza da ekiten jarraitzea, normalean egiten duzu, uste duzulako egin behar duzula, orduan, dirurik ez badago. Ez badago aukerarik, egoerak beti kontraguko zu, gutxien ez badakizu Biarritzen gertatu zen bezala, jendia dagoela zu bezala bere inkietudiak edo aurrera botatzen eta ez gauzela bakarrik. Eta hor gertatu zen izan zen, plazatu genituela bakoitzak bere ibilbide pertsonal profesionalean zituen arazoak, erronkak aldatu nahi zituenak, eta ezagutu horren beste pertsona eta hemen gaude. Gure ustez oso interesgarria izan den metodologia bat landu genuen, eta hori izan da gure lana orain arte. Orduan, metodologia nahiko niretzako berritzaileak eta nahiko sortzaileen bitartez sortu ziren ideia mordoa, bat izan zela irrati bat sortzearena, eta horregaitik ikusi dut horrela egiten ari garela hemen, eta niretzako personalki oso interesgarria izan zen han hitz egindakoa, eta pixkat atzeko begirada hori egin, eta baita ere torkizunera begira jarri ere. Kontutan hartu genuen Biarritzen ateratako hainbat ideia, haien tartean batzan Plazera irratia martxan jarri nahiko genukela egunen baten. Eta gero plaza ateratzen zen behin eta berriro, ez nola emakumearen papera aldarrikatze hortan plaza oso gune importantea zen. Udan hasiera baten sortu genuen Plazeraren plaza. Eta ikusi genuen Antzuolan jaiak zirela, Antzuolako alardeko partaide bat etorri da,
Eta hortik lotu genuen plazera irratia ideiarekin, eta esan genuen gagoazen honi bultza bat ematea, eta orduan biak elkartu eta egin genuen plazeraren plaza zuzenean. Irrati saio bat zuzenean, bertan Biarritzen edukitako hausnarketak partekatzeko eta ikerketa ireki bat egiten jarraitzeko. Bai, egia esan, sortu zen taldetxo bat, gu bilbotarrak gara, eta Bilboko taldetxo hori pentsatu genuen han sortutako hori jarraipena ematea. Eta irrati saio bat egiteko asmoa daukagu, hau da, gaurko plazera irrati hau izango da Antzuolatik zuzenean, eta bihar batek daki Bilbotik ziurrenik. Biarritzen sortu zen energia hori martxan dagoela sentitzen dugu. Baina ateratzen zen ideietakoa saretzea zen, eta nik uste dut oso polita izango litzakela Biarritzetik abiatuta gaiarekin lotura daukan sare aktibo potente bat artikulatzea, ez? Eta guztion artean erreparatzea emakumeak Euskal Herriko tradizioak eta kultura espresioetan daukan papera eta balioa zein dena. Bere ideian da plazerra dela gaur bizitzea, etorkizunean bizitzeko, beraz hemen egongo gara tradizioa, alardeak, gertatzen diren gauza guzti horiekin, jolasean eta zirikatzen dira nor datorren zer gertatuko den. Antzuolan alardea egiten da, Antzuolan hainbat jaietan alardeak dauzkan arazo berdinak eduki dituzte eta oso ondo kudeatu dute egoera, ez? Eta iruditzen zitzaigun polita keinu bat egitea Antzuolari zoriontzeko eta ezagutzera emateko ere, ez? Eta jaiak dira eta proposa iruditu zitzaigun eguna eta data eta guzti. Biarritzen egon zen topaketa horren inguruan, gure taldeko Pilar Etxanizek parte hartze zuzena izan zeban, bera oso implikauta egon da prozesu guzti honetan, izan zen gainera postura kritiko batetik, alardeak kontrako postura kritiko batetik, eraldaketa horretan parte hartu eta gaur egun eragileetakoa da eta berak hor parte hartu zeban, da nik uste horrekin eragin bat izango zehala gaur hori onara Antzuolara etortzeko, ez? 2016ek alde batetik badu dauzkan erronka hondien artean, ez? Donostiatik nolabait ateratzea ere, ez? Eta iruditzen zitzaigun oso egokia Antzuolan 2016ek ere presentzia edukitzea, ez? Hemen ez da egon izan daigun kuestionamentu bat horren inguruan, ez? Berez naturalki eta eraldaketako prozesu horretan modu natural baten nahi izan ginoan emakumeak parte hartzea eta poliki-poliki joan dira sartzen eta gure nahixa izango litzake gainera gehiago parte hartze hori areagotzea, ez? Azpimarratzearen bat da plazerrez bizitu behar ditugula prozesu guzti hauek, gogorrak direlako, zauriak eragiten dituztelako gure gorputzetan, gure memoria kolektiboan ere, eta pausu hori eman behar dugula. Saiatu behar dugula nolabait gure ganako atentzio hori mantentzen eta zaintzen, ez? Eta disfrutatu behar dugula borroka prozesu hauetaz aldugun moduan. Orduan, plazerra da bidea, aterazan behin eta berriro, tradizioak ez direla monolitikoak eta guk sortzen ditugula ere, ez? Eta guk daukagula tradizio horiek erreparatzeko aukera hori ere. Jarraitu behar dugula lanean emakumearen balioa eta parte hartzea ikusgarriagoa egiteko. Eta, nik horiek azpimarratuko nituzke. Eta gero saretzea oso importantea dela eta gehiago dela elkartzen gaituena, urruntzen gaituena. Baina orduan gure artean ere zaindu behar garela eta sareak egiten jarraitu behar dugula. Proiektua irekia dago. Biarritzen egin genuen topaketa horren ondoren. Ze ateatzen zen eta nahiko libre genuen, ze jendearen parte hartzen ondorez emaitza egitzen genitun, eta prozesu ireki bat dago. Orduan gaur ere gertatzen denaren arabera, beste pausu bat ematen deun edo zein izango den urrengo pausua pentsatuko dugu. Sareak jostearen azan ere Donostia 2016 proposatzen zuen beste gauza bat, eta han
bai, sare asko egin genituen, eta ikusgarritasun emakumeen eta kulturan eta tradizioan ikusgarritasun eza aipatzen zen, orduan ikusgarritasun hori emateko irrati saiotxo bat egin, podcast hori sarean jarri, entzungai, eta hori da gure asmoa. Printzipioz, proiektua oraindik ez da bukatu, ari gara orain Errezar Andre Berriko 2016ko taldearekin batera mapeo edo atlas bat prestatzen, webgunearen bidez ikusiko dena, eta hor saiotuko gea biltzen, oraindik prozesuan gaude, ez du bukatu, bilduko ditugu hor praktikak, tokiko praktikak naiz adierazpen kulturalak, eta hortan aritzen diren Euskal Herriko hainbat kolektiboak. Orduan izango da tresna bat gizarteari zuzenduta, bizibilizatzeko gai honetan eta emakumeen noski beti ere lotuta emakumeen partaidetza bultzatzen duten horiekin, praktiketan eta tradizioetan. Bai, eta Miarritzetik ere dokumentu bat idatzi deu, bitakora kuadernoa deitu diogu, eta hori ere guain ja maketazioan dago, eta eskuragarri egongo da danontzat ere 2016ko web horrian, eta horra egin duguna da pixkat metodologiari buruz ere hausnarketa txiki bat egin, eta anatera ziren idea nagusiak idatzi ditugu, ordenatu pixkat, eta hori ere gure lana. Hasi ginean lanean Biarritzen, irekia utzi genuen, hausnarketen artean partaide gai bat proposatu nahi bat zuten. Gai hori izan zen intimitatea edo espazio pertsonala, eta hor gorputzataz asko hitz egin zen. Gorputza, sexualitatea, osasuna, eta hortik nik uste abiatu ginela plazerrerantz. Eta guztiok konektatu genuen behar horrekin, plazerra uste dugu sekulako gaitasuna daukagula plazerrez bizitzeko, eta kultura, ohitura, hezkuntzagatik ez dugula egiten, orduan hori konkistatzeko beharra daukagula. Gero hori guztia parte hartzaien eskun dago, eta ideia da, proiektua jarraitzea, baina beste kudeaketa modu baten, gure dinamizatzaile lana amaituko zen, baina horrek aurrea posible da proiektuarekin jarraitza hemen antzolan egin behar dana horrekin lotura dauke baita ere, Asmoa da, astean behin, Plazera Irratiak saiotxo bat egin, eta hori podcast jarri sarean entzungai konpartitzeko, eta sare horiek handitzen joateko. 2016ek martxan jarri duen ikerketa, nik esango nuke reparatzaile hau, martxan jarraitu dezala, Ni bakarrik konprometitu naiteke esatea nik nola bizitzen dudan parte hori. Ez neure abestizetan, jaite dut hori raperanaz edo reggae muffina egiten dut euskaraz, improvisatzen dut, eta daukata beste bat ez da, plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra, orduan jaba dago eslogan hori, eta ari da hirietan barrena sartzen, eta jendeak esaten du, borroka da bide bakarra, ez plazerra da bide bakarra, orduan ari gara, nire partetikan horrela sutil, edo, sutil ezain sutil, hori lan zen. Eta beste proiektuak beste kontatzea, baina seguruenik sartuko gea hor zeuren bizitzetan konturatu gabe. Plazeraren irratsaio berezi honetara. Plazeraren plaza bilakatuko dugu gaur, Antzuolako plaza hau, zuzenean arituko gara bertatik. 2016ko apirilean Miarritzen elkartu ginen, Donostia 2016 antolatutako Errezar Andre Berri deituriko jardunaldietan. Bertan, 3 egunetan 11 lagunek gure plazetan gertatutakoa aztertu genuen, hitzetik, gorputzetik eta sormenetik, iragana, oraina eta etorkizunera begira ere jarri ginen. Plazeraren irratia sortzeko asmoaz amets egin genuen, eta gaurkoan bilakatuko da. Plazerra irratiaren abiapuntua da gaurko. Gure irratsaioa plazer ibiltaria izateko asmoa du, berdintasunaren plaza, sareak jotzeko tresna.
Gaurko emankizun berezi honetan, Herrizahar Andreberri jardunaldietan bizitakoaren laburpena izateaz gain, alegiazko irrati espazio baten abiapuntua izan nahi du. Hemen gurekin zaudeten guztiak agurtu nahi dizuegu eta gure abentura berri honen konplize egin. Ordu betez, irrati emankizun honetaz, gurekin goza dezazuela. Irratian, badakizue, hitza, ahotsa dugu bide lagun, baina plazan gorputza ere izaten da protagonista. Eta horiek denak izango dira gure gaurko saioaren lehen gaiak. Plazeraren irratiko bidaideak gara, baina mikrofono hauetatik hainbat ahots eta lagunen hitzak entzuteko aukera izango dugu ere, uinak plazerez betetzeko asmoz gatoz eta lagunok. Tradizioak berregin eta eraiki daitezke. Kultura adierazpenetan emakumearen presentzia eta ikusgarritasuna izatea oraindik ere erronka da. Miarritzen argi geratu zen moduan, eraldatzeko bidea plazeretik pasatzea litzateke. Eta hori da gure asmoa, 4 haizetara zabaltzea. Uin bitartez eta hemen bertatik bertara ere. Eta hasteko Ane Guria dugu bidai lagun ere gaurko irratsaioan. Ane, plazerra da bide bakarra, ezta? Gauzak polikita mantzoiten dira, ez dakigunean zergatik ez damen funtzionatzen eta ez dakigula nola egiten den. Antzu honako jende guztia hemen itzaleta, esan zuek esan zazue, nola ingo dugu plazerra bada, plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra, lagundu alban hauzue, nik esaten batet. Plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra, plazerra da. 3 pertsona baino ez baduzu esaten, nigatik pozik, baina 3 behar ditut azike, guazen bat, bita 3, bale? Plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra, Antzuolako kaleetan zehar, jendeak gora, jendeak bera. Hemen gaudeku improvisatzen euskaraz, badago eskena, badago jendea eta bagode alde batean, itzal batean, bestean nola egitun de eta ta. Plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra. Hemen gaude guztiok eskuak altzata, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi. Ipurdiak gora, ipurdiak bera, jende guztia hemen berotzen eta bagoaz tipo gabe Euskal Herrian, baina horri izaten dute ninago eta, baina zueko beto egiten badezute, mesedez altzazazue egin zazu Euskal dantzatan zenbat zaudete hemen, batek euskal dantzarik bai? Mesedez, hemendik batek bai dantzatu? Ez? Euskal dantzak ezaguten? Hombre, bestelanik aurreskua plazerra da, aurreskua atzeraka egitea, orduan. Hor egiten dazu. Eta horrela zein nola da? Plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra. Aurrezkoak gora, aurrezkoak bera, Euskal Herri guztian Antzuolan dago eta nola da? Intriga daukazu, ezta? Eta horrela ze hasiko da sesioa, hemen zuekin, gurekin, kalean bera, kalean gora, eguzkipean, fotosinte egiten guztiok batera. Eskerrik asko, Ane, gure irratsaioari hitza, umorea eta musika jartzea gaitik. Abiapuntua esan dugu lehen, Miarritzen izan zuen, Herrizahar Andreberri topaketetan, Donostia 2016 antolatuta, eta jarraian abiapuntura joko dugu, helmugara heltzeko ezinbestekoa izaten baita, hasia nork jarri zuen jakitea. Nork, zer, non, noiz, zergatik, kazetaritzaren 5 galdera, 5 ube bikoitza.
Prest ditugu dagoeneko gure lehenengo gonbidatuak. Emakumeek tokiko tradizioetan eta haien errepresentazioetan duten zereginaz hausnartzeko asmoz. Donostia 2016 Herrizahar Andreberri ekimena jarri zuten abian. Apirilean Miarritzen izan zuen lehen topaketa. Bertan gertatutakoa eta jasotokoaz hitz egiteko ongi etorri eman nahi diegu Enara, Monika eta Silviari. Egunon, eguerdion. Bueno, lehenengo eta behin Enarari bota nahi dizkiogu galderak. Herrizahar Andreberri helburu argia edo markatua zeukan, ez? Emakumeen parte hartzea, aztertzea, bai tradizioan, praktika kulturaletan, ez? Hori laburbildu dezakegu hori litzatekela, ez? Hori da, esaten duzun bezala, aurten Donostia 2016 garatzen ari da, eta garrantzitsua iruditzen zitzaigun programa kulturalaren barruan ere nolabait gai honi heltzea, ez? Zein izan den eta zein den emakumeok daukagun papera Euskal Herriko tradizioetan eta praktika kulturaletan, eta ikusi ere bilakaera hori nola izan den, leku desberdinetan nola ematen ari den, eta ze elementu dauzkagun komunean eta aurrera begira ze erronka. Horregatik planteatu genuen proiektua. Eta hori egiteko asmoa izan zenuten, baina nola bilakatu zen? Hau da, nola saretu zen, konta iguzu pizka bat? Hasieran asmoa, ideia edo horraz izan, ideia hori konpartitzen hasi ginen, hainbat eragilerekin, ia nola ikusten zen ere jakiteko, kontraste hori edo egiteko, eta hasi ginen irudikatzen zein izan zeteken proiektuaren bide lerroa, ez? Sortu genuen, garrantzitsu eritzen zaigun nolabait aukera bat sortzea gai honen inguruan lanean ari diran pertsona desberdin, aditu, aritu, mugimendu, praktika kultural horietan parte hartzen duten pertsona, guzti horien arteko topaketa bat izatea, ez? Elkargune bat nolabait elkarrekin hausnartzeko, eta elkarrekin etorkizuneko bide bat irudikatzeko. Eta hori izan zen nolabait bide lerroa edo irudikatu genuena, eta horretara begira hasi ginen lanean, Monika eta Silviarekin, Inxirekin, Galderrekin, nolabait abia puntu izan zian Biarritzeko topaketa horiek antolatzen. Oso ondo, eta ez dakite Silvia eta Monika kontatu diguzue pizka bat Miarritzen, aipatzen ari gara Miarritzen, baina zer egin zenutenan eta zein zen pizka bat helburua? Enarak esan duen moduan, Miarritzeko topaketa izan zen Herrizahar Andreberriko mugarri importante bat. Hiru egun egon ginen hor elkarrekin, talde anitz bat, programa zehatz baten bidez, hausnartu egin zuena, iragana, oraina eta etorkizunari inguruan. Zein zan helburua, modu kolektibo baten, emakumeen tokiko praktiketan naiz tradizioetan, parte hartzeari buruz, hausnartzea eta etorkizunari begira ere proposamenak eraikitzea. Silvia, aipatu duzu, ez? Nola landu zen hori, metodologia berezia izan zen, gu ere hasieran komentatu dugu, sormenetik ere izan zuelako, ez? Hausnarketa edo topaketa horiek. Bai, metodologia hitza oso potoloa da, baina, azkenean, galdera izango litzateke nola egin genitun, ez? Osa, nola egin genuen eta nola egon ginen, ez? Eta guretzako oso importantea zen hori ere lantzea, zaintzea, orduan, metodologia berritzaile bat sortu genuen, ez? Nun azkenen gorputza eta sentimendua eta beste ez bakarrik burua, ez? Beste egiteko moduk ere sartu genitun, ez? Orduan, talde anitz bat ere osatu genuen, ja aipatu dana, eta nahiko denbora eman genuen hortaz, eta 3 egun horietan dinamika ezberdinak landu genituen, momentu ezberdinak, eta guretzako oso aberasgarria izan zen baita ere. Asko hitz egin zen topaketa horietan, baina atera ziren ideia nagusi batzuk kontatzerik gaur hemen. Luze joango esan, baina batzuk egongo dira aipatzea. Azkenen anitza izan zen, eta hori ere, erronka izan zen, baina baita ere oso aberasgarria izan dugun moduan. Guretzako 3 ildo estrategiko aurrek uste genituen, eta oraindik landu behar ditugu gehiago, baina 3 nagusi bai atera ziren, ez? Alde batetik, gehiago ezagutu behar degula, ze gertatzen ari den eta ze gertatu den, emakumeen parte hartzeekin, historia berridatzi eta berbegiratu eta berridatzi egin behar degula. Beste gauza batzan praktikan jarri behar ditugula, ez? Aldatu nahi dugun hori praktikan jarri behar degula. Hemen antzolan egiten ari dena guretzako adibide bat da, ez? Praktika eraldatzaileak ere martxan jarri behar ditugula. Eta 3. ideia oso importantea guretzako saretzearena, ez? Bakarrik ez goazinoa eta danon artean egin behar dugun gauza bat dela, eta emakumeen artean ere sareak ere sortu behar ditugula, ez?
Gaurkoan, zuzeneko plazera irratia den ostean, enara, bai galdetu nahiko nizuke, Errizar Andre Berriren ze bide jarraituko duen. Saretzea zen agian helburuetako bat, ez? Eta elkartzea, edo eukiko du etorkizunean ale gehiago? Ba, hain justu, Silviak aipatu dituen hiru ondorio nagusi horiek edo kontutan eukita, ari gara lantzen nolabait, saretzea baimenduko duen edo ahalbidetuko duen erramienta bat, nolabait ere praktika horiek ikustarazteko balioko duen zerbait, eta ziurrenik guzti horrek eukiko du mundu digitalean presentzia, deitu webgune plataforma horrelako zerbaitetan gabiltza, horrelako zerbait lantzen. Eta ziurrenik hori izango da bidetako bat. Batek dakiz, proiektua basiratik esan dugu prozesu bezala irudikatzen zala, Biarritzekoa izan zen lehenengo topagunea, baina hortik aurrera ere hainbat gauzari dira martxan jartzen, hau horietako bat, eta agian beste hildoren bat ere garatuko da. Baina printzipioz, lanketa horretan ari gara. Eta proiektuak ere ahalbidetzen du, jende gehiago sartzea, Miarritzen esan egon jendeak ere parte hartu dezake behin, ez? Hausnarketa horiek ezagututa, ez? Eta hori ere esan helburuetako bat, ez? Ez bakarrik geratzean, ez? Han gertatu zen, 3 egun horietan gertatu zena. Hori da, eraikitzen edo buruan eta forma ematen ari garen plataforma edo soporte horrek aukera emango du ere nolabait jende guztiak bertan parte hartzeko eta beste hainbat eragile bertan egon zirenak ere bere aportazioa egin ahal izateko, praktika desberdinak hor txertatzeko eta bar. Bueno, eskerrik asko Silvia, Monika eta Enara. Aurrera, ez da? Jarraitu... Aurrera jarraituko dugu irratzaioarekin. Ez, ya está, ya. Eta denboran bidaiatzeko unea iritsi zaigu, eta orain iraganera begiratzeko unea ailegatuko da. Ordua eta... Hemen nago emakumea, lasai egon bada. Lasai egoteko? Ez dut lasai egoteko motiborik. Zeregin asko dago oraindik. Beti beharrarekin, beti zereginarekin. Iso, eta gurera, txerria hil egin behar dugu eta. Hala, guazen? Gero eta gutxiago maite dut lan hau. Iso eta segi lanean, Lana ez da maitatzeko, egiteko baino. Kitxo. Haragia oliotan dago. Gatza bota aldiozu. Bai. Gatza bota diot. Odolkiak eraman gizkiozu Kosmeri. Bai, banoa. Kosme, hemen odolkiak. Ia ederra itxura bai horixe. Hala, hon egin deizula. Egon. Eta ardua? Ardua hortxe dago, bere lekuan. Nola bere lekuan ba? Hoixe, armaiuan. Ekarri dazu ba? Baita zera, badituzu hanka eta eskuak mugitzeko. Ze esan didazu? Entzun duzu. Ardoa nahi baduzu, zoaz eta hartu zazu. Baina nola da posible? Horixe diot nik bai, ala jaina. Gutxi iruditzen alzaizu txerria hil, egin beharra eta odolkiak maira ekartzea, ala? Ene, Seafinia, mesedez, zer gertatzen ari da? Ez didala ardoa ekarri nahi, hoize gertatzen da. Etxe santu honetan olakorik ez, favorez. Etxe hau santua? Hoize, etxe hau sakratua da. Orduan, hobe monja sartuko banitz. Seafina mesedez, Bakearen izenean isilik egon zaitez, Isilik egon, Isilik. Errealitatea ikusteko beste ikuspuntu bat ematen digu. Prismatikoen bidez edo sarraia baten zulotik begiratzen ariko bagina. Hori da ere gaurko irratsaioan egiten ari garena.
gure prismatikoetatik, gure plazetan gertatzen dena, begiratzen eta behatzen ari gara. Antzuolako kale honetan gaude, jaietan murgilduta zaudete, atzo ospatu zen bertan alardea, eta ikusgarri egin nahiko genuke tradizioa eraldatzen egin duzuen lan hori, eta horretarako alardeko kapitaina Joseba Iparragirre dugu hemen gurekin, eguerdion, ez da bakarrik etorri, Izaskun Larruskain ere daukagu, Jaizkibel konpainiakoa, eta Xabier Kerezejeta, baita ere, Irunekoa, ez? Irundarra bai. Irundarra, okerrezpana behin. Bueno, etxekoak hasiko gara, gero botako dizkizuegu zuei ere galderak. Mairuen alardea da Antzuolako ondare kulturala, ez? Non kokatzen dugu? Hemen antzuolotarrak ziurrenik ezagutuko dute, baina gure irrati saio hau munduan zabaltzen ari gara eta kokatu nahiko genuke. Alarde honen jatorria beste Euskal Herriko herri askotan bezala oinarritsuta dago, lehen foruen garaian zegoen eskubide bat, miliziak antolatzeko zegoen eskubide baten oinarritsuta dago, eta Antzuolan be hori eitxezan beste herri askotan bezala, eta momentu baten Bigarren Gerra Karlista amaitzean eskumen hori galtzen da, baina Antzuolako herrixak erabaitzen dago bere tradizio horri eustia bestera batea, ez da, Mairuan alardean izen horrekin jarraitzea. Mairuen alardean, 2016an eraldaketa eta hausnarketa prozesu baten ostean berreskuratu eta eraldatu egin duzuela. Ez dakit pizkat kontatu alduzuen prozesu hori? Bai, ikustezan esan, 21 mende hasieran, pixkat gainbera bat bezala parte hartze aldetik, ez da, orduan, nahi zen esan, pixkat herriko jendia bultzatu berriro be, alardea ondare bezala hartuta, hor parte hartu zedin eta hor zabaldu zen hausnarketa prozesu bat, Eusko ikaskuntzan bitxartez halako ikerketa lan bat egin zen, eta gero, herriko hainbat, bai udaleko arduradunak eta beste eragile batzuk parte hartuta, egin zen prozesu hori, antzesteko modua eta balio batzutan oinarritsuta aldatu egin zen. Suerta daukagu hemen mailan badaukagu eta Xabier ibili zala lan hori egiten, ez? Xabier, labur bada ere konta iguzu zuek ze hausnarketa edo zer egin zenuten ere. Bai. Zuek parte hartu zuneten 2006 hortan, ez? Enkarguzko lan hori egitera, ez? Bai, hori da. Nik historia aldetik eta jorratu nuen gehien bat, Magibulen aritu zen alde antropologikoan, eta, festa aztertu genuen bere testu inguruan, ez? Festak duen erritu parte hori, ez? Hori da oso importantea, ze festa, esaten dira askotan pentsatzen da, parranda egitea, eta hori bai da, baina, latinez oso dotore geratzen da, festum non es ludum, hau da, festa ez da jaia, ez? Festa da erritual bat, ez? Eta komunitate batek bere buruan nola erakutsi nahi dio, bere buruari eta gainerako guztiei. Eta hori aztertu genuen, eta, hortik abiatu ginen, ez? Hartuta, zituen alderdi historikoak eta, baina gehien bat ere, beti jakinda, Antzuolarren festa bat zela Antzuolarrentzat, eta iraganetik zetorrena, baina batez ere, gerora begira egin behar zela egin beharrekoa. Gainera, Joseba, behin jasota Magik eta Xabierrek egindako azterketa parte hartze prozesu bat ireki zenuten, ez? Ez da bakarrik jaso eta segituen eraldatu baizik eta beste herriarekin beste prozesu batean sartu zineten. Bai, lehen aitzatu duten bezala zabaldu zen, bai, udaleko orduan zebiltzan zinegotzi batzuk, beste talde batzuk alardean parte hartu izan dabenak beti, bai dantzari, txistulari eta bar, eta hor zabaldu zen prozesu hori esateko, zer da guretzat hau, ze balore dauzkagu eta balore horretan oinarritxuta ze aldaketa edo ze forma emutia nahi dugu alarde berri honi, ez? Da hori izan zen prozesua. Eta gaur egun atxu izan zen, nolakoa da, ze argazki egin dezakegu Antzuolako alardeaz? Nik lehenengo aipatuko nuken argazkixa da, daola adin desberdinetako jendia,
azkenengo urteetan emakumeen parte hartze bat onda gero eta gehiago modu natural baten, eta herriko 100% parte hartzen da ben ekitaldi badala. Herri txiki bat izan dantzula, 2000 biztanlekoa, kontutan hartu dira, 200 lagunek parte hartzen duela alarde hortan, ez? Bueno, esan dugu hasieran, Antzuola, Hondarribi eta Iruneko lagunak ditugula. Bestelako kasuak dira, zuen herrietan gertatutakoa, 20 urtez. Zaila izaten da, argazki bat eskatzen denean, baina bai, Xabier, eskatuko nizke atzera begira beharrean gaur egun ze argazki egingo zenuke Iruneko alardeaz. Nola dagoen, denok dakigu eta komunikabideetan gatazka dagoenean beti arabegira jartzen gara eta garrantzi handia ematen diogu gainera, orokorrean, baina gaur egun, bertatik bertara, ze argazki? Bueno, argazki bakar batean oso zaila da, eta zuk gatazka hitza aipatu zu, gatazka jarraitzen du, baina odola ez, nola baita esategatik, ez? Gatazka esaten denean beti pentsatzen dugu indarkeria eta gauza horiek eta, baina oso nabarmena ez denean, ez kolperik edo ez denean, ematen duia ez dela deus ere pasatu egiten da, eta gainera beti gertatzen da, festak ez dira inoiz gelditzen, betidanik eta esaten denean ez beti izaten dira aldaketak. Beste kontu bat da, Antzuolan egin dutela modu kontziente batean eta modu parte hartzaile batean. Hori, klaro, Irunen eta Hondarribian ez da gertatu, hor fraktura bat eman da, jarraitzen du, ez naiz eta formaldetik eta askoz goxoagoak izan, eta hor oso nabarmena da, batez ere erakundeen parte hartzea izan dela erabat nefastoa, udalena batez ere, ez bakarrik, baina udalena oso nabarmena da, eta beste erakundeak ez dute maila eman edo, nola baita esategatik, eta hori oraindik somatzen da. Azkenean, beti esaten zen ez, herritarren arteko gatazka bada, baina azken finean herritarrak gera gure artean nola edo ala moldatzen ari garenak, alardea da egun batean, baina urte osoan bizitzen gara elkarrekin. Eta gaur eguneko gazteek nola ikusten dute? Izan ere, generazio 20 urte pasatu dira, esan duzu normaltasun batean dagoela, hola deitu albal da? Bira, hain zuzen naturaltasun hori gazteengan oso nabarmena da, ez? Gazteen artean ez dago inundik inolako, ez dakite, gatazka bai, beti badago, ez? Baina zentzu horretan, ez bronkarik edo, ez da? Naturaltasun oso zeramaten dute, baina gero beste aldetik hain zuzen duela 20 urte jaiotakoak edo geroxeago jaiotakoak naturaltasunez oraindik ere onartzen dute gauza bat gure gizartean teorian onartzen ez duguna, eta da desigualdadea, ez? Asumitua dute, kolperik edo ez dagoen bitartean mundu guztiak nahi duena egiten du, baina hori ez da egia, erabat, ez? Beste kontu bada, hori ez, harremanak haien artekoak oso onak izan daitezkela, baina alardea egiteko momentuan bereizketak ematen dira, eta gero berriro elkartzen dira, ez? Hori zarren artean zailagoa da, ez? Baina hori ere oraindik badago, baina naturalizatua. Hori, badu bere alde ona, baina bere alde txarra ere badu. Eta galdera komplikatu bat, nolako argazkia egiten duzu etorkizunean? Errizar Andre Berri egin genuen, hausnarketa, iragana, oraina eta etorkizuna. Bai, hau etorkizuna ezin da, ni ez naiz aztia, baina egila da, bai pentsatu behar dela, etorkizuna nik uste dut oso poliki joango dela, bideratzeko batzeko bide bat edo hartuko dela, baina printzipioz oso poliki joango da, nun eta instituzioak ezbaldin badute jarrera aldatzen, hori. Bira, nik historia ikasi nuen, eta orduan Berlingo harresia eta bazegoen, eta goratzen dut irakasle bat oso ona genuena, historiakoa esan zuena, alemanak ez dute etxiko berriro batu arte. Baina esan zuen, guk ez dugu ikusiko, baina ez dute etxiko. Bira, ikusi egin dugu. Gauza batzuk ematen du betiko direla, betiko etorkizuneko zentzorretan, eta batzutan urte batetik bestera aldatu egiten dira. Hori ere hemen gertatu egiteke. Baina horretarako kondizioak eman behar. Izaskun ere dugu hemen, Hondarribikoa, gatazkan ere 20 urtez, baina Xabierregi bezala gaur eguneko argazkia eskatu nahiko genizun. Hondarribin ere, Irungokin konparatuta egoera desberdina da, ez? Irunen momentu honetan 2 alarde daude, Hondarribin jarraitzen du alarde bakarra eta konpainia bada. Konpainia hori Jaizkibelen konpainia da, konpainia mistoa. Orduan gu momentu honetan argazkia egiteko hori zaila da. Egoera aldatu da asko,
Zorionez haunditzen ari gara, joan den urtean oin dela 20 urte, 20 piko pertsona hasi ziren, joan den urtean arratsaldian 500 izan ginen. Orduan aldaketa nabarmena, herri mailan sumotzen da aldaketa, jendeak kokotaino dagola, konponbidea nahi du, gelditzen dena da berak esan duen bezala, instituzioak eta udalak ez dutela ematen hemen beharreko pausua, eta herritarrok ari garela pauso hauek emanez, eta guk ikusten dugu etorkizuna alarde bakarrakin eta Jaizkibel barruan. Miarritzen egon ginenean, Jaizkibeleko lagun asko egon ziren bertan ere, topaketa haietan, eta behin baino gehiagotan aipatu zuten sufrimendu hitza, ez? Sufrimenduz beteriko ibilbidea izan dela, eta topaketa horietatik bai eraman zuten etxerantza edo Hondarribira, beste eraldaketa bat edo egin beharko zenuketela, nola dago hori? Bai, sufrimentua egondu da, 20 urte daramagu aurrean, baina lehendikan ere hasi ginen, urte batzutan saiatu ginen pixka eta hemen indezuten prozesu hau, herri mailan hainbat gauzak egiten eta ez genuen ezer lortu, orduan erabaki zena, momentu horretan sartzia. Sufrimentu egondu da herri mailan alde guztitan, famili guztiak, kuadrillak, ez dago lehengo sufrimentua, baina egila da jarraitzen dula. Hainbat tokitan oraindikan oso sartuta dago, badire nukleo batzuk oso gogorrak eta hor sufritzen jarraitzen dugu. Ilusio sartzen dugu urtero jaia, igotzen gera, desfilatzen dugu, egila da herri guztian, Guadalupen eta giro atsegina dugula, baina oraindikan ere igotzea kale nagusia plastiko hoiekin eta gogorra da. 21. mendean gaude eta ikusi oraindikan emakumeak emakumeen aurka daudela hainbat gazte, zen gaztetxo dira asko, mingarria izaten da. Uste dugu eta badakigu buelta emango diogula eta hemendikan urte batzutara ez dela hori gertatuko. Zorionez gizarte aldatzen nahi da eta mugimenduan amaiten ari dira. Gu proiektu honetan gaude ikusteko pixka nola egin eta gazteak nahi ditugu. Gazteak badaude jaietako logikoa denez, baina nahiko genuk ere bai gazteak hurbiltzea guregana, lan egiteko gazteak edo zein adinetako gazteak. Eta hori da momentu honetan ez duguna lortu eta uste dugu horrek emango digula proiektu honek pixkatik ikusteko beste ikuspegi bat edo ikusi beste tokitan gertatzen nahi den gauzak hortikan jasotzeko eta ikusteko nola egin. Orduan itxaropen horrekin gaude. Interesgarria izan daiteke, Herrizahar Andre Berrik ekarri dezakeena, ez? Eman eta jaso herri batetik gertatutakoaz, bestetik ere ikusi, ez? Konpartitu, ez? Hori ere izan daiteke oso interesgarria. Bai, zen, nik uste dut, abiaz, gu daramagu oso jende gutxi gera, herri txikila da, eta gu lanian ari gara 5 pertsona urtean zehar. Orduan, naiz eta gauza desberdina pentsatu, beti burua berdinak dira. Orduan, behar da, edozein tokitikan edozein gauza gertatzen dena da, halakoa bat adibidez, beti pistak ematen digu. Orduan, edozein proiektua ona izaten da beti, ideiak hartzeko eta ikusteko nun dauden pistak eta nundikan aldugun aldaketa hori emateko, zen guria, gauza berri asko zaizkigu burutzen, baina nolako gauzetan, askotan igual gauz bat ematen dula simplea, momentu askotan urratza simpleak izugarrizko estanda izan dezakete. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, bai, placer bat entzutea zuei, eta, bueno, Segi lanean, gu ere, olakoetan laguntzerik eta saretzen, eta esperientzia ezberdinak konpartitzen eta zabaltzen kolana ere badaukagula, hori ere gure ardura ere da, ez? Eskerrik asko zoi ere. Eskerrik asko, eta entzunari ere esan nahi nion, egia esan oso ondo tratatu gaituzte, oso interesgarria eta gainera hori Irun eta Hondarribitik ikusita, eredugarriak zarete, inolako dudarikan gabe, eta plazerra izan da. Batxalo handi bat, hori da. Plazera irratia zuzenean, plazeraren plaza. Aurrera jarraituko dugu plazera irratian, eta badugu ane prest, entzulei eta ikuslei hitza emateko edo ez dakigu ane? Herri berri Andrezar, berrizar, herri Andrea, herrizar, Andre berri, herrizar, Andre berri, herrizar, herri berri, Andre berri, Andrezar, herri berri, Andre berri, herrizar, kale berri, herrizarri, sarri, arri, kale odola, beti kultura plazera, erronka, herri berria, Andrezar, herri berri, Andrezar, herriak plazera,
erronkak sokolekan, herri berri Andre zar, berri zar, Andri, arri, arri, gorri, gorri, odol, odol, kalean txuola, irrati plazerra da. Herri berri Andre zar, berri zar, herri Andri, herri zar, Andre berri, Andre herri, herri Andre da. Bueno, lehenik eta behin, gustatuko litzaidake guztioi eskerrak ematea hemen egoteagatik. Gero bere horretan Sokole daukogu, tenemos aquí a Sokole, colaboración, adibide, ejemplo, y me gustaría que se presentaran para que podáis disfrutar un poco de su activismo y de lo que hacen en el día a día. ¿Me podéis contar un poquito qué es lo que hacéis y por qué? Bueno, Gunón, yo soy Elena, bueno, nuestro colectivo se llama Sokole, Ritmos y Experiencias, y básicamente trabajamos ritmos y vivimos experiencias a través de la percusión. Nos gusta pues que la gente se pueda acercar a tocar los tambores, que no haya ninguna barrera para que lo puedan hacer. Y bueno, dar ejemplo también como las mujeres también podemos tocar una percusión que es más vista normalmente por los hombres. Chalo bero bat, mesedes. Por favor, disfrutemos un poco de su arte y si queréis ocupar la calle, que también es nuestro lugar, podéis arrimaros aquí. Hace calor, pero se está guay en Antxuola. Nos quedan 2 días, son la 1 en Antxuola, las 12 en Canarias y la calle es nuestra. Así que, plazerra irratian guztiok dantzara. Venga, va!
Plazerra, zuzeneko konexioa dakegu Plazerra irratia kalean dago, eta zuzenean, hor daude. Urrengo puntua zein da? Bueno, baina noiz bukatuko dugu ditxosozko bilera honekin ba? Egitaragua bete gabe dago. Eta eztabaidatzeko zerbait dugu oraindik. Ideia bat daukat. Zegatik ez dugu iazkoa kopiatzen eta kitxo? Zer diozu? Jaiak primeran atera ziren. Kontrol-C, kontrol-V egin eta aurrera. Bai, zera, eta barrabil dantzarekin zer? Zer gertatzen da? Zer egingo dugu? Ba, zer egingo duzu, Zuek gozazazue, ikuskizunaz? Txisteak egiteko asmotan gainera. Bale, barkatu, bai. Aurten, zerbait ezberdina egin beharko genuke. Aizue, barkatu, baina zuek badakizue, ni zuekin nagoela, ez da? Gurekin? Nola gurekin? Bai, zera, zuen alde, badakizue, ez? Bai. Bueno, tira, legeak ere arrazoia ematen dizue, gainera. Dizue? Bai, ez? Ja, eta gero udalak zuei plazan utzi, eta gu herriko bazterretan. Aizu, eta gurekin bazaude, zergaitik ez duzu gurekin dantza egiten? Bueno, zera, nik nire estrategia dudalako. Bai? Hoxe, zuen alde nik barrutik lan egingo dut. Zeren barrutik? Zera, han barrutik, nire lekutik, lan interesgarria egin dezaket, besteak konbentzituz eta hori guztia. Oso ondo, mutil. Horrela dena berdin ikusten jarraituko duzu beti. Berdin, zezentzutan berdin. Bikoitz eta obalatua. Milaka makalduta, milaka bihotzi zonzuta, milaka paisaia guzti zondatuta, milaka zombi, espresiorik gabe korpegiak, iritik norak gabe amaraman maitasuna. Gaur eguneko argazkia entzun dugu, gaur eguneko egoera bat, eta gaur eguneko jaiak aztertzeko asmoa dugu, jarraian, Plazerra irratian, gainera egingo dugu ikuspegi antropologiko batetik, eta horretarako sorte daukagu eta Magi Bulen daukagu gurekin. Eguerdion, lehenik eta behin. Eguerdion. Ongi etorria, Plazerra irrati honetara. Eskerrik asko. Emankizun berezi honetara. Magi, zu asko aztertu duzu, eta kontatu didazu lehen, justu hemen antzolako prozesuan ibili zara. Eta beti bai nik entzun dizut, jaiak eta tradizioan gizartearen isla izaten direla. Ez dakite ideia hau pizka gehiago hausnartu eta hitz egin alduzun? Bai, ondo. Bai, horrela da, ezta? Batzuetan pentsatzen dugu jaia gertatzen dira egunerokotasunetik kanpo, ezta? Eta egia da, eta denbora eta espazio aldatzen da jaietan gaudenian, ezta? Baina, jaiak lotuta daude, errituak lotuta daude, gure gizarte sistemen bidez. Hau da, gure idea, gure balorea, gure arauak berdin daude jaietan eta eguneroko bizitzan. Beraz, jaia, tradizioa eta errituek indar handia dute gure herrietan, gure plazetan, eta garrantzitsua izaten da gainera horietan parte hartzea, eta sentitzea parte. Hor bertan, denon elkarrekin, herri horretan, herritu horretan, gizakik euren emozioak ere azaltzen dituztelako, kolektiboan esango gendun. Hori da, oso, nik pentsatzen dut deno, parte hartzen dugunean gure jaietan, gure herritoetan, egiten dugu norbait bihotzekin, ezta? Eta hori batzuetan da arazo bat, zen pentsatzen dugu ezin dugu arrazoitu, ezta? Bizitzen dugu nolabait gorputzetik, bihotzetik, emozionalki egiten dugun gauza, zen hemen bezala jaia bizitzen dugu txikitetatik eta jasotzen dugu ideak, musika joaten gara gure familiakoekin, joaten gara gure aiton amonekin, agian gero aiton edo amone desagertzen dira eta jarraitzen dugu jaietara joaten, eta orduan ausentzio hori oso potentea da jai egunetan, ezta?
bestela musika entzuten dugunean, agian jartzen zaigu la carne gallina, esaten den bezala, ezta? Eta orduan, mugitzen gaitu, jaiak eta jaiei lotuta dauden gauzek. Bale, gero, zu ere aztertu duzu asko, genero sistema, ere bai sakonean dago, festetan. Pizka bat hori, genero ereduak gizartean daudenak islatzen dira festetan, zer da pizka bat zure azterketetan ikertu duzuna? Bai, genero sistema esaten dugunean, esaten dugu neska eta mutilen arteko harremanak nolabai egituratuta daude gizartean, ezta? Gure genero sistemak sortzen ditu bi motako pertsonak, emakumeak eta gizonak, ezta? Eta bizitzan, bai jaietan, bai egunerako bizitzan, gauzak, aukerak, errolak, paperak, pixka sistema markatzen du. Horrek zer esan nahi du? Esan nahi du hezkuntzatik, etxetera, jasotzen dugu ideak, nola bizi behar gara, nola jatzi behar dugu, neska bagara edo mutila bagara. Eta ez badugu nahi, edo neska edo mutila esaten, jai dugu, zen gure gizartean oso aukera gutxi daude, beste modu batean bizitzea, edo pertsona bazala bizitzea. Hau, eguneroko bizitzan jason ditugu ideak, arauak, aplikatzen dira modu ezberdinak, emakumeak bagara edo gizonak. Eta horiek, jaietan ere, naiz eta agian ilauteritan, dago aukera bat paperak aldatzeko, baina da tarte bat, gero itzuli behar gara egunerakotasun horretara. Bai, eta hortan esaten zenuen, edo entzun izan dizugu behin baino gehiagoetan, genero sistema hori oso korapilatsua dela, eta oso erroan, sakonean dagoela, eta horregaitik hori eraldatzea, hori da, kostatzen da. Hori da, badirudi oso gauza simple da, esatea, neska eta mutilak aldugu nahi duguna egin, ezta? Gaur egun, legea dago, normaltasun mai batian esaten da, lortuta dago, ezta? Berdintasuna. Baina ez da egia, ikusi dugu, eman dute bidasoldeko alarteko adibideak eta ez dago lortuta. Eta nik uste du, sistema irudikatzen badugu makinaria bezala, askotan horrela irudikatzen du nire buruari, erreloju bezala, ez da? Erreloju zahar bat bezala engrenajeak sortuta, eta pentsatzen dugu, aldugu sartu makil bat edo zerbait, hori makinaria gera arazteko. Baina agian makina oso handia da, oso potentia, eta makina baztertzen du. Baina beste batzuetan, agian gaur hemen ari gara horrelako zaiok egiten, feministok egiten dugu gauzekin, gizarte mugimendutek egiten dira gauza makil hori, bai aldu gauza batzuk gerarazi eta transformatu, ezta? Aipatu duzu Bidaso aldea, eta 20 urte bete ditu aurten alarde parekideak Irunen, eta hori dela eta bertako aldizkarian zure hausnarketak plazaratu zenituen, teste bat aldizkarian, ondo ezagutzen dituzu alardeak eta urtetan gertakariak eta aztertu dituzu, eta egoerak aldatu badu ere, gazteen artean egindako azterketa bat aipatzen duzu testu horretan, eta gazteek hartzen duten bidea ze garrantzia izango den etorkizunean, aipatzen duzu. Hori da, esango genuke azkenengo azterketa egin duzula Irunen inguruan, alardearen inguruan. Bai, hori da, evidentia da gazteak dira etorkizuna, eta behar dugu beti erleboa, ezta? Eta hori ere, antzualan zen, pixka, kezka, ezta? Gazteak ez zuten agian parte hartu nahi, eta bilatu behar zen modua jende gazteak implikatzeko. Eta Irun eta Hondarribian ikusi duguna da, aldaketa oso motela doa, ez da gizon eta mokumen gauza, eta ez da gaztea eta zarren gauza. Afera ez da horretan dago genero sisteman.
Eta gaztekin ikusten ari gara, bai, 20 urte hauetan, joan gara ez da, 50 pertsonatik, 50 emakumetik, egun alarde mistoa Irungoa da 1.200 pertsona osatua. Orduan, gaztea bai parte hartzen ari dira, baina oraindik dira Irun eta Hondarribiko gazten uneko, ez dakizen bat, uneko txiki bat, ez da? Baina horiek dira, pixka prest daude sistemen aurka egiteko, eta ikusten dugu alde batetik transmisioa pasatzen da, gizarte honetan transmititzen da familiatik, eta familia hemen Euskal Herrian oso gauza importantia da, badu bere alde oso onak, baina ere gazteak geratzen badira beti familian jasoko dute beti familiaren ideak. Eta ez badira familiatik ateratzen, ez dira bere betiko kuadrillatik ateratzen, oso zaila da idea mundu ikuspegia aldatzea. Orduan, zer behar da, pixka hor beraiek mundua ezagutzea, feminismo ezagutzea, gazte non dagoen referenterik bere familietan edo ingurukoan ikusten dugu erresago aldatzen dira gauzak. Eta zuk aipatu izan duzu behin baino gehiagotan errituak eta tradizioak eraldatu daitezkela normaltasunez. Hori da, eta edozein azterketak erakutsiko digu zenbat aldatzen diren gauzak urteen poderioz. Aldaketa doa gizartearen funtsa, ez da? Ze bestela, hemen geratzen gara museo zati pieza batzuk ez dela. Orduan, aldaketa ez dugu beldurrek esan behar aldaketari, aldatzen goaz, eta galdera da, zergatik eskatzen zaigu hainbeste, emakume eta gizonen paperak aldatzea. Zergatik, eta hau beti ekartzen du gogora, zen Jaizkibelen lehenengo kapitainan hitza dira, berak esaten zuen beti, zergatik importantea dela uniformen azpian parabiloak esatea edo ez. Zergatik inporta zaigu gure genitalak jai batian parte hartzeko. Eta bukatzen joateko Magi, adibide positibo bat, ez? Gaurkoa hemen Antzuelan, horregaitik etorri gara gaur irratsaio berezi hau egitera ona, adibide positiboa, ez? Eta eredugarria. Bai, hori da. Nik uste hemen eta lehen entzutean egon naiz pentsatzen zergatik, bidazo aldian ez zuten horrelakorik egin, ezta? Hemen badirudi de sentido común esan da, baina oso inteligente, oso modu zentzuzko, oso modu demokratikoak erabili zuten, pentsatu hemen daukagu arazo bat, aztertuko dugu. Eta oso prozeso polita esan zen ikerlan osoa, zen aukera esan genuen herriko aktore askoekin hitz egiteko eta beraiek hartu zuten bere gain lan hori. Plazara bultatuko gara, Magi. Eskerrik asko, gure saio honetan parte hartu izanagaitik. Eskerrik asko. Bai, plazara bultatuko gara eta plazara hitza eta hotza emateko, Ane Guria daukagu. Anatzean dago, gerizpean, bera ere. Give me that bass, the sound of this place. Tamen gauz, Antzuolako plaza honetan, jende guztia lo ala esna. Onguek esan, kaixo, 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 kaixo. Kaixo, kaixo, zelan zaude ni superondo. Antzuolako koletan barrena nabil, hemen improvisatzen jende guztiakin. Zuek badakizue dantzatzen eta nik saiatuko nazorkitegiak mugitzen da. Eta horrela hemen gaude plazan galduta, gauza asko esateko eta zuen laguntza behar dut ondorengo improvisazioa botatzeko. Jende gure plazerra irratian gauza asko esan diez, ezta? Zerbait geratu zaizue hor barruen esateko, hitz bat, hitz bi? Arrotasuna. Plazerra. Ondo egotea. Ondo egotea, arrotasuna eta plazerra. Kendu ritma eta banoa improvisatzea. Ordan, hemen gertatzen den gauza guztiak horrela gertatzen dira. Arrotasuna, plazerra eta ondo egotea. Mesedez, igual lagunduko ostezue guztion artean,
eskuekaz ritmo bat egiten, bale? Baten bat beatbox egiten badakiala, bestela egin dezakegu tum-tum-pa, pum-pum-pa, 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 pum-pum-pa. Hemen gaude musika egiten, ondo nago eguzkipean, baina arro baino sentitzen dut, benetan mugitzen nauenak ni hemen, banago kalean galduta, beti lanean, beti ekiten, galtzen manaz, beti altzatzen az, lurretik perspektibatzen baina, horrela zehantzuala dugu adibide, jende guztiakin txaloka, eta arroba nago, mesedez neskatzak esan zazue, arro gaude, ez dugu eskusarik behar borrokarako, arro gaude, eta ez dugu behar eskusarik borrokarako, arro gaude, nola da? Arro gaude, ta ondo baino hobeto, arro gaude, ta ondo baino hobeto, arro gaude, ta ondo baino hobeto, arro gaude, ez dugu eskusarik behar borrokarako, ta ondo gaude, nola gaude, ta ondo gaude, nola gaude, ta ondo gaude, nola gaude, ondo gaude, ondo gaude, jendea kaletik bera kalean borata, ondo gaude, txaloka eta ritmoa sentitzen, ondo gaude, plazerrako kale honetan, ondo gaude, arrota lokurarik galdu gabe, ikusten dozuenez hemen improvisatzen saiatzen gea, beste pare bat zitz, mesedez. Zorionak. Momentukoa, zorionak emakumei. Erronka. Etorkizuna. Oh yeah. ¿Ritmo bajarri urosue? ¿Queréis poner un ritmo? Pero el vuestro, yo me meto en el vuestro y ellos las palabras y a ver qué sale. Eta Plazerra Irratia retransmitiendo en directo, aquí uinetan bero, eta horrela, aire piloa dago plazan eta jendea mugitzen da, baina... Eta orain da hitzak astu zaizkidanean, ez? Ez ezke ba. Ha! Ti-ti-ti-ti-ti-pa! Ti-ti-ti-ti-pa-pa-pa! Ti-ti-ti-ti-pa-pa-pa! Zorionak zuri, zorionak guri, zorionak emagume guztioi! Nola da? Zorionak zuri, nola da? Zorionak guri, zorionak emagume guztioi! Ti-ti-ti-ti-ti-tan-tan, ti-ti-ti-ti-ti-ti-tan-tan, ti-ti-ti-ti-ti-ti-tan-tan, tantaka, izuriak badira gure aurpegitan, batzutan negarra, batzutan emozioa, eta ritmo txikietatik gora, errunkak badira gure lana, guk nahi duguna lortu behar ba. Arro gaude eta tan, zoriona, zoritzarra, nola da? Zoritzarra, tantaka, soka beretik estremus batera, zorionak zuri, zorionak guri, zorionak zuri, zorionak guri, emakume guztiak altza dezatela, ahotzoiek entzun nahi dudala, emakumeak bat, emakumeak bi, emakumeak hiru, emakumeak nola da? Emakumeak bat, emakumeak bi, emakumeak hiru, hola da! Kalango. Mila esker beroagatik. Soinu pizka bat Plazerra plazan. Eskerrik asko, Ane. Eskerrik asko, Sokole, eskerrik asko jendeari. Plazera Irratia zuzenean, Plazeraren plaza.
Eta iritsi da 2019ko binakako txapeldunak nortzuk diren jakiteko ordua entzuleo. Tira, Maribi Bigarrenak eta Julen Egoitiak tanto betez gero. Beteko dute, zaudezi ursake ederra egin dute, Maribi Bigarrena aurrean dabil. Neurketa hau Idoia Urrutikoetxearen entzat garrantzitsua benetan bai. Bai, ondo aritu da Dorleta Bengoetxearekin, azken lezio horita gero, inorketzuen alakorik espero. Eta tantoa, bai, tantoa! Tantoa, Maribi Bigarrena eta Julen Egoitia, 2019ko binakako txapeldunak dira. Ez usteko ederra bai hori ze, bikote gaztea garaie atera da aizue. Atzo Atletikeko kapitainak gabarran esandako hitzak datozkin burura bai hoize. Zer esan zuen ba? Bego Txujilek? Bego Txujilek zer esan zuen, bihotzean eta buruan dagoela indarra, ez soilik hanka eta eskuetan. Plazera irratia zuzenean, plazeraren plaza. Ba, lagunok, plazeraren plaza ibiltariak hemen bukatuko du bere lehenengo emanaldia. Miarritzen ametsa zena gaur gauzatu egin dugu, uinak astindu ditugu eta plaza okupatu du edo hobe esan da kalea. Eta kalean ahotza, ozen eta argi zabaldu dugu. Ezoiko irratsaioa izan da gaurkoa, batzuentzako, nire kasuan, adibidez, estreinaldia. Plazerraren irratiko lehen emankizuna eduki dugu Antzolatik zuzenean. Gaur, Antzolatik biharan batek daki. Bihar batek daki nondik arituko garean zuzenean, baina segitu gure pista. Eta eskerrak eman nahi ditugu hemen parte hartu duten jende guztia hemen hitza eduki duena, baina hori egin aurretik badakigu gotzu dagoela ere mikroa eskuan, eguzkipean, aritzeko, hane ez denuen nahi amaitu ez? Claro, insolazioa da bide bakarra, insolazioa. Gustatuko litzaidake, eskerrik asko guztioi, plazerra da bide bakarra, bai. Benetan, badirudi eslogan oso erraza dela, baina sentitzea eta egitea importantia, ezta? Batzutan badirudi gaur txarto pasatu behar dugula, bihar bakaziotan noa, bihar ondo egingo dut, bihar ez dut garbituko eta gaur sufritzen. Así que gaur ondo pasa, bihar hobeto goteko, ez? Eta orduan, buratu zait igual, badaukat abesti bat, batzutan letra koherenteak idazten ditut, baina arratoz. Orduan, buratu zait igual laguntzen badoztezue eta gereizpean mugitu nahi barazarete nik, eta horako zebez ikusten, dantzatu ezakegu elkarrekin eta ondo pasa. Beraz, mesedez, abesti hau gero jarraitzen dugu, gero, orain, guztiok mesedez urbildu zaitezte, ditugu 2 minutu elkarrekin disfrutatzeko. Eta behiko, hau da besti bat txarto pasatzen dozunean, eta jausten zarenean oetik, iratzargailuak ez du funtzionatu, komunera soaz eta ez dago papelik aldatute, badakizu rollito horiek aldatze, baina inoiz ez dira aldatzen. Gainera basoaz eta ez dago esnea, hartzen dozu kafea eta ez dago azukrea, eta zu dinozu gaur, arpia bat bezala egun osoa horra, ez dakizu zergatik, baina ez du logikoa izan behar, ez da? Beraz, nik iken doana da bestu sorpinak bezagana, eta dorra. Din din dirin dirin daran dan, dan dirin din din daran dan, din din dirin dirin daran dan, dan dirin din din dan, nola da? Din din dirin dirin daran dan, dan dirin din din daran dan, din din dirin dirin daran dan, dan dirin din din dan. Ia egun aldatzen dan, ia egun aldatzen dan. Eta horrela zen, 11:00 ordua, zu lanera zoaz, ez dozuz topatu kaltzerdi berdinak, baina batzutan ez du importa. Ja, arroparena, sikinduta eta ez dakizu nola gertatu dan. Gainera, pintxo gutxi mai gainean. Betiko horraziak ez du barregurarik ematen, eta zure jefeak esate dutzu jaiegunean ez da egin behar dozula. Edo, zure ama politikoaren etzera joan berzala bazkaltzea. Un subidon dela hostia. Eta arduan zu hor zauz, ez dakizula berriro oean sartu, edo zer egin nik. Den den deren deren daran dan, dan derin din din daran dan, den den deren deren daran dan, dan derin din din dan, nola da? Den den deren deren daran dan, dan derin din din daran dan, den den deren deren daran dan, dan derin din din dan. Ia egun aldatzen dan, ia egun aldatzen dan. Eta horrela zen.
Badirudi direla arratzaldeko 8ak sumala ostia guztian, baina gustatzen zaitun tipa edo tipoaren deia jasatzen zuen. Maitalea, nera monak esaten zuen berak iten zabela egun horiek espezialak, batzuk kondoiak erabiltzen ditugu, eta zu hormiga gaur eguna, eta hor konturatzen zea ez daukazula konjuntua eginda, esadela depilatu baina batzuk ez daigu inporta, bestak hor zau, zu eta nini eta zu materian sartuta, eta hor zau zenean, placerrik ez! Nola da? Ia egun aldatzen dan, ia egun aldatzen dan, nola da? Plazer irratia zuen uinetan. Eskerrik asko, Ane. Eta bukatzen joateko, eskerrak eman nahi dugu ere, gaurko irratsaioan parte hartu zuen guztiei, eta nola ez, Errizar Andre Berri ekimenari, Donostia 2016-ri, Monika, Enara, Silvia, Galder, Isi, Ane, Magi, Xavier, Izaskun, eta baita ere nola ez, Javi, teknika lanetan aritu dala ere, eskerrik asko. Bai, eta bueno, batez ere bai eskerrik asko, zuek hemen egon zareten hoi, eta bueno, ere bai mikrofon aurrean bidaide izan dudana Ane Zabala. Eta Itziar Gandarias, eta bukatzeko, plazeraren irratiko emankizun berezi honetan, konklusio batzuk aterako ditugu, eta horretarako txalo bero bat, Virginia Imazentzat. Ai, egunon! Egunon denori, bueno, jaiak, bueno, eta placer irratia, bueno, txalo beo bat, gure herrian plazerra, hau ilusioa, jendea, gelditzen da oraindik. Ane, egon zarat, ondo baina hobeto, bueno, pero, ni oso pozik nago, nire herria, hau dana ospatzen, bueno, eskerrik asko, etorri begatik. Mira, tenemos hasta el onza, umeek egindakoa, hola, lehiaketa batean, eta begira, erne dago, begi handikin, hola, dana ondo begiratzeko. Bueno, nik barkatzeko eskatu behar dizuetzen, hola, improvisatzeako orduan, etxaitateatzen behai bezala, hola, euskeraz, hola, gaztea pasako naiz, baina hori batez ere esateko, que estoy muy contenta. Ay, mira que nos han vendido. Y decían aquí las chicas de Socole, que decían que es que, oye, que las mujeres que también podemos tocar. Uy, maja. Y podemos tocar de todo, mira. Es que como estamos en placer y ratia, pues lo mismo me da una cosa que otra. Incluso kaixo. Amatxo hori ere bai. Zein ondo itzalean, Claro que sí, por la sombra. Oh, podemos tocar. Yo te diría más. O sea, no solo que podamos tocar,
sino que debemos tocar. Pues a veces más suave y a veces, ¿sabes? De llamar, ¿no? ¿Se puede? Ahí en el alarde de Irún, en el de Hondarribia. ¿Se puede? Se puede en los medios sociales, en las radios. Se puede en el futuro, por favor, se puede. Etorkizunari begira, esan dute. Lehendabizi iraganari eta gero etorkizunari begira. Y yo me he quedado pero pensando, ¿no? ¿Por dónde va a venir el futuro, no? O sea, kalean gora, kalean bera, pero ¿por dónde va a venir? O sea, vendrá de por ahí, vendrá de por allí. Confiemos en que ahora venga de la sombra, ¿no? No, el tema del futuro. ¿Cómo cuesta estar aquí, no? Y no sé si os dais... No es por asustaros y por traer mal rollo, pero sabéis que este momento que estamos viviendo ahora, este momento preciso, este instante concreto, va a ser el pasado de mañana. ¿Lo habéis pensado un momento? No sobrecoge el pasado. Guárdalo bien porque crecen a toda velocidad. Ya lo creo. Bueno, pues que parece ser... No sé, hay gente que a lo mejor ha llegado tarde y no se han enterado. Yo he llegado pronto, pero tampoco me he enterado mucho de lo que me he enterado. Que es que se juntaron unas cuantas en Biarritz, Miarritzen. Y unas cuantas mujeres juntas. Así, con 3 días libres, o sea que no tenían morcilla para hacer. Y entonces se juntaron... Oye, les dio por pensar, ¡fua! Solo con 3 días. Digo, como se pongan a pensar un mes, es que nos van a cambiar todas las fiestas de Euskadi. Porque la idea era reflexionar sobre las tradiciones, ¿no? Oiturak. Muy buenas, caballero. ¿Todo bien? Oso ondo. Ba, hemen, etorkizunean zain. O sea, zuse... Badago gente gehiago, nahi baldin baduzu gelditu. Bai. Estamos con la esperanza de que pasará por aquí el futuro. Pues eso que se juntaron, se pusieron a pensar y la idea era darle una vuelta a las tradiciones. Porque, ¿sabes esto? En general, es que como siempre ha sido así, como siempre lo hemos hecho así, es que esto es de toda la vida así, pues no, hay cosas que no son de toda la vida, ¿eh? Que lo del búho ya sabéis, ¿no? Sí, aquí que salió a lo tonto, ¿eh? Tontamente a la oitura berri bat. Que digo yo, sobre todo a la gente joven, que si os vais a poner tontamente a hacer una nueva tradición, oye, pues que la hagáis lo más inclusiva e igualitaria que podáis, ¿no? Para no tener luego que repensarla y cambiarla. Si os parece bien. A ver. Uy, va llegando gente. ¿Sois del futuro o del pasado? ¿De dónde venís? Aurrera. Ondo. Mira, queda todavía un cacho de sombra. Pues nada, que se juntaron, oye, y que básicamente se lo pasaron bien y desde la creación, desde el cuerpo, ¿no? O sea, y pum, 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 pum. Y como estrategia, claro que sí, hay que empoderarse, la calle es nuestra, di que sí, claro que sí, la calle es nuestra. Ay, mira, para otro lado. Es que eso tiene la gente, ¿no? Que hay veces que va para un lado y hay gente que va para otro. ¿Cómo lo llevas, caballero? Bien, ondo, Saude. Vale. ¿Qué vas a hacer? Pues en esas estamos debatiendo. Esa es la gran pregunta, porque han dicho ¿dónde, cuándo, cómo, qué, con quién? De periodismo, esta gente periodista, las 5 Vs dobles así, pero luego han preguntado más cosas, ¿eh?
han ido preguntando de todo, o sea, qué, cómo, cuándo, qué, con quién, contra quién, para qué, o sea, es que cuando te pones a preguntar, te quedas sola. Lo que cuesta más es inventarse una respuesta, ¿no? Eso nos cuesta más. Y bueno, hay tanto papel que no sé si me va a dar tiempo a todo. Yo me he quedado con algo que nos ha dicho aquí, ¿no? O sea, que nos han dicho en relación a la experiencia de Antzuola. Oye, que somos Eredu Garriak, me cago en la leche, yo sin saber. En Antzuola que hemos hecho algo que está bien, oye. Oye, pues un chalo, ¿no? ¿No? Que va... Y hay que irse a Biarritz para enterarse. Aquí todo el mundo dice, no, pero es que esto no sé qué, esto habría que haber hecho no sé cuántos. Mira, vamos haciendo lo que podemos, ¿no? Hay que revisar cosas, ¿no? Pero la cantidad de cosas que hacemos por pertenecer a la cuadrilla... Bueno, yo como en general me quedo fuera, yo tengo ya un pasado de estar acostumbrada a quedarme fuera. No sé si me habéis notado. Si te decían, no, de aquí no se puede pasar, ¿no? Pues todo el mundo ahí y yo aquí. Ahora mismo mucha gente ahí y yo... Os habéis quedado fuera, que lo sepáis un rato, ¿no? Pero que sepáis que cuando uno se queda fuera de algo, se está quedando dentro de la fuera de uno adentro. Pero que la gente que se ha quedado dentro se queda fuera de tu propio adentro. No sé cómo decirte. O sea, que si hay más gente fuera que dentro, que a lo mejor es el momento de cambiar quién está dentro, quién está fuera, yo qué sé, o sea, darle vueltas, ¿no? Y que hay veces que te viene muy bien ir fuera, porque ves lo que se hace, ¿no? Vas viendo y dices, fíjate aquí. Bueno, voy a ir, no voy a ir cerrando, pero porque a mí eso de cerrar me cuesta mucho. Voy a ir abriendo el final. Primero, deciros que cuando una mujer se cae, nos caemos todas. Que cuando una mujer recibe abuso celebrando unas fiestas, porque la tradición dice que una mujer no puede andar sola, que no puede beber, que no puede andar de noche, que no puede decir, ay, no sé, pues no sé si quiero, si no quiero, porque, pues que cuando una mujer todavía hoy por hoy en unas fiestas es abusada o violada, que lo somos todas, todos. Y que si eso es un deporte, que hay que cambiarlo ya. Si eso es la costumbre que parece por el número de mujeres que van asesinadas, yo diría que la cosita esta de la violencia de género que habéis mencionado es una tradición a cambiar. Porque hay gente que dice, no, pero si siempre se ha hecho así. ¿Sabes esto de que hay algunas mujeres que les preguntas y dices, ¿y esto? Entonces tu marido te pega? Sí, pero lo normal, solo lo normal. Vayamos cambiando y qué bueno que aprovechemos las fiestas para cambiar, ¿no? Entonces, bueno, yo me he quedado con que el vino está en su sitio, ardó a ver el lecuándago y que si quieres vino que vayas a buscarlo, ¿no? Y también me he quedado con que festa es da jaya, es da gauza vera. Y no me he enterado muy bien cuál es la que hay que hacer y cuál es la que estamos haciendo. ¿Y qué más cositas? Sí, que aquí, para si hay gente de fuera, que sepáis, que a veces te preguntan, zertan ari za, eta jendeak erantzuten du, hemen ontzana egiten, o sea, que estoy haciendo el búho, ¿no? Como perdiendo el tiempo. Mirad, esta cultura, no en esta nuestra, sino así como en grande, por todo el norte de los países desarrollados, ¿no? Existe la idea de que el tiempo es oro, ¿no? Entonces, es una metáfora, porque en otros sitios el tiempo es una cola de espera, el tiempo es chicle, el tiempo es encuentro, el tiempo es mirada,
el tiempo es lo que pasa entre una cosa y otra, ¿no? Pero aquí el tiempo es oro. Entonces, cuando tú pierdes el tiempo, te riñen mucho, porque es como si te lo estuvieran robando y te sientes fatal, ¿no? Entonces, alucina, ¿no? Las fiestas en Anzola son esto de perder el tiempo, de andar haciendo el búho o la lechuza, con ojos muy abiertos y con retazos de un montón de colores, porque queremos unas fiestas donde todo el mundo pueda ser como es, diferente, distinto. Oye, mira qué colorín queda, ¿no? Está guay. Y bueno, yo al menos quiero esas fiestas, no sé si os parece bien. ¿Podemos hacer el pleno ya? ¿Votamos? A ver, al chascua, a ver quién quiere perder el tiempo en las fiestas, pero perderlo bien. Perder el tiempo y ganar vida, ¿no? Vale, y para acabar, pues voy a empoderarme públicamente. Ya que estoy, pues voy a aprovechar, perdón, por mí y por todas mis compañeras. Sí. Ay, es que ricasco. Un aplauso aquí para Pilar, que esta es de las que está en la sombra, pero que ha hecho mucho por la revisión del alarde y de las fiestas. Estaba en Biarritz también, ¿eh? Aquí, me voy a poner cerca del búho. Cerca del búho me va a poner. ¿Y qué es esto de empoderarse? Es tomar el propio poder. Solamente te puedes empoderar tú sola. O sea, que hay gente que abre el camino, que te pone, pero que al final, pues que tienes que ir tú sola. Y da un poco de cague. Empoderarse. Aquí, no sé si voy a hacer el búho, pero cerca, más cerca del búho. Hola, majo. Bueno, pues una vez ya que se te ve y que se te oye, que es el objetivo, porque gracias al Irrati, Plazerra Irratia, esperemos que se nos haya oído algo. Bueno, pues desde aquí quería yo compartiros una confidencia sobre las mujeres y el tema este de género. Bueno, por favor, estamos en el pueblo, que no salga de aquí, porque es una cosa íntima, privada, porque lo personal es político. Y entonces, deciros que, bueno, yo he hecho un oficio, ya veis, de la tontería, y hay veces que cuando me quieren insultar, pues me dicen payasa, o me dicen feminista, lo mezclan, ¿no? También me dicen inocente, cándida, me dicen, cándida. Y entonces, con el tema de cándida, yo no sé si estáis al tanto que las mujeres tenemos cándidas por dentro. No quería asustaros, pero pues que dentro del ecosistema de flora, fauna vaginal que tenemos, pues vamos, que hay 10 bacterias por cada célula. Pues algunas de estas bacterias son las cándidas. Entonces una está muy cándida por dentro, aunque no lo sepa. Y cuando hay mucho estrés, mucha injusticia social, medicación, ¿no? Pues se te muere la flora y la fauna que tú ya tienes de otra cosa y las cándidas proliferan, que no veas, y eso pica y quema. ¿Estáis al tanto, no? Entonces, cuando eso te pica y te quema, pues es de las pocas cosas que seguro que les pasamos nosotras a ellos en unas relaciones heterosexuales. Así de proximidad, digo, ¿eh? Y entonces, bueno, me pasó un día, por favor, no le digáis que os lo he contado, que nos despertamos, ¿no?, mi marido y yo, y mi marido me dice, cariño, que yo ya le pillé, porque el cariño ese viene en general con demanda, ¿eh? Cariño, que mira, que me pica aquí.
tendrás que ir al médico. Y me pica aquí, era exactamente, bueno, ya les explicaréis, ¿no? En la punta de la polla, que como la calle es nuestra y las palabras también, pues voy a decir polla en lugar de pene, que queda más científico pero más frío. Estamos en familia. Entonces, le picaba en la punta de la polla. Y yo le dije, pues mira, cariño, mira, yo le contesté en el mismo dialecto. Mira, cariño, mira, que seguramente te lo he pasado yo, espero habértelo pasado yo, pero que sepas que a mí de momento no me pica. Así que te digo yo que es mejor que vayas tú. Y si voy al médico y me toca una mujer, le digo, pues disfrutas doblemente, ¿no? Porque cada vez hay más mujeres que tocan de todo, ¿no? Y entonces nada, oye, pues que se fue al doctor, le tocó un chico, un sustituto, ahí en el ambulatorio, un hombre joven de estos vocacionales que querían cambiar el mundo, muy preocupado por el valle, por la salud del valle. Y entonces le tocó, le dio tratamiento y le preguntó, ¿tiene usted pareja? Y mi marido se acordó que tenía, lo cual está guay, y dijo, sí. Bueno, pues le dices a tu pareja que se ponga también el tratamiento, vale. Y perdona, ya se iba a ir mi marido, perdona, tu pareja, tu mujer es profesional. Mirad, yo para trabajar sobre la tontería he tenido que aprender mucho, he tenido que estudiar mogollón, un máster en tontería. Pero en el caso de mi marido, lo de ser idiota le sale natural, ¿no? Es un don que tiene. Y entonces él dijo, pues sí, claro que es profesional, y de las buenas además. Que claro, diciéndote esto, ¿cómo te vas a enfadar con él? Y entonces el médico, preocupado supongo por todo de Bagoyena, ¿no? Dijo, ¿y crees que tu mujer podrá avisar a toda su clientela de que sigan el tratamiento? Y mi marido estaba extrañado. ¿Para qué necesitarán saber las bibliotecarias, los programadores de cultura, que a mí me pica aquí en la punta de la polla, ¿no? O sea, no entendía muy bien. Y cuando vino y me lo contó, yo intenté explicarle, pero es un alma cándida, entonces tenía el cuerpo con cándidas, pero también es un alma cándida, y le expliqué, mira, es que como el lenguaje ya está trabajado, cuando te preguntan si soy una profesional, lo que en realidad te están preguntando es a ver si soy una puta. Y mi hijo, ¿se ve hija? No, ¿Cómo va a hacer eso? Le dije que sí, que sí, que sí. Y no solamente eso, si te preguntan a ver si soy una mujer alegre, de vida alegre, te están preguntando también a ver si soy una puta. Si te preguntan a ver si soy una mujer pública, también te están preguntando a ver si soy una puta. Mira, tú por si acaso te pregunten lo que te pregunten sobre mí, tú di que no, porque te están preguntando a ver si soy una puta. Pues vale, pues vale. ¿Y entonces qué? ¿No tenemos que avisar a nuestra clientela de que me pica aquí? Y le dije, pues no tendríamos, no haría falta, pero ¿sabes qué? Vamos a avisar a todo el mundo. Vamos a avisar a todo el mundo, porque cuando al sistema heteropatriarcal, que esto es una cosa que me ha enseñado el feminismo a decir, que es donde se presupone que todo el mundo es heterosexual y el sistema patriarcal es sexista y machista, cuando al sistema heteropatriarcal le pica aquí, que es justo en la punta de la polla, es siempre porque hay alguna mujer tomando la calle, llevando una vida alegre, placerra, plazará, placerra, plazará, o siendo una profesional. Queridos vecinos, queridas vecinas, gente que habéis venido a ponernos voz, mil gracias y que acabéis muy bien las fiestas y que siga la vida todavía. Ondo baina hobeto jaiak eta gero. Ondo baino hobeto, ondo baino hobeto. A ver,
¿Nos ponéis un poco de marcha? Ondo baino beto, ondo baino beto, ondo baino beto. Plazerra plazara, plazerra plazara. Kandida gogoan zaitugu, plazerra plazara. Plazerra plazara. Plazerra plazara, plazerra plazara, plazerra plazara, plazerra. Hemen gaude, probizatzen, esan dugu lehen, baina gaude be. Berak kontatzen duen bezan lanik euskaraz egingo deteta, profesionalak garen inean guk hemen gaude ba. Ondo egiten, beti disfrutatzen, ta nola ez, eguzkira ateratzen. Hemen gaude gu, ondo baino beto, hemen gaude gu, ondo baino beto, hemen gaude gu, ondo baino beto, hemen gaude gu, ondo baino beto. Egun bat bi, hiru lau da bost, asteak baditu zazpita urteak askoz gehiago. Zuk ez dozue behar galderarik, beti erronkei aurre egiteko guk bagaude hemen, ondo baino beto, guk bagaude hemen, ondo baino beto, guk bagaude hemen, ondo baino beto. Plazerra, plazara, plazerra, plazara, plazerra, plazara, plazerra. Mesedez, gorputzak mugitu. Dantzara, dantzara, zorginak bezala, zua eguzkia ematen digu eta, ba, baina berni. Sokole, plazerra irratia, hemen. Etorkizuna, me cago en la leche, etorkizuna. Etorri da etorkizuna. Hemen gaude gu, ondo baino beto, iragana etorkizuna eta gaur eguna. Hemen gaude gu, ondo baino beto, iragana etorkizuna eta gaur egungo jendea. Hey! Ibira pa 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 pa, tipita ta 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 ta, tipita ta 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 ta, plazerra, plazana, tipita ta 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 ta, tipita ta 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 ta, plazerra, plazara. Ha! All the ladies in the place say yeah yeah yeah, yeah yeah yeah. All the ladies in the place say yeah yeah yeah, yeah yeah yeah, yeah yeah yeah. Festa jaya, festa jaya, festa jaya. Plazerra, bide bakarra, festa jaya, festa jaya, festa jaya. Plazerra, bide bakarra. All the ladies in the place, yeah yeah yeah, yeah yeah yeah. All the neskas in the place, yeah yeah yeah, yeah yeah yeah. Neska guztiak, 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 yeah yeah yeah, yeah yeah yeah. Gora, venga arriba! Neska guztiak, plazara, plazara. Neska guztiak, plazara, plazara. Non daude neskak? Plazan, plazan. Non daude neskak? Plazan, plazan. Kalean gora, kalean bera, kalean gora, kalean bera, kalean gora, kalean bera, kalean gora, antzuolako jendeakin, ha! Mugitu zazue, disfrutatu! Eskerrik asko eta bagoaz, bakoitzak bere ritmoarekin.